Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Erratzoro hurbildu da eta bertan Ane Fagoaga ezagutuko dugu. Programa amaitzeko Ane Barkosek ikertu bi elkarrizketatuko du. Erratzura etorri gara, gaurko gazteratu saioan, bertan Ane Fagoagarekin elkartu gara, bertako gazte eta herritara, arratsaldeon Ane. Atxaldeon. Konta iguzu, nor zaitugu, zertan zabiltza momentu hauetan? Bueno, lehenik eta behin esker mile gonbidatzeagatik, ni Erratzuko 23 urteko gazte bat naiz, eta momentu unten kimikako gradue akitzen nahi naiz Donostin, eta astetartez Donostin bizi naiz, pisu betian, eta asteburu eta udan zehar Erratzun. Erratzu, non dago kokatuta? Erratzu Baztango herri be da, ja Nafarroakin muga egiten duen herri. Eta biztanleriari dagokionez, zenbat bada? Bortzeun bat biztanle gara, bortzeun eskas. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Gazte dexente gaude, nik uste 70, 80 bitartean. Eta herriak badu bizie? Bai, egierran bizi haundie du, giro ona du, batugu taberna eta ostatu dexente, eta asteburuten eta orai udan zehar giro polite du. Ikasteko aukerak, bertako haur eta gazteek, non ikasten dute? Herrien badugu eskola txikie, bertan haur eta lehen hezkuntza egiten alda, orden herriko haurrek bertan egiten dugu, eta gero bigarren hezkuntza eta batxilergoa egiteko Baztango herri guztietakoak elkartzen gara Lekauzen, institutuan, eta Elizondon ere badago lanbide eskola bat, eta hortik aintzin ja unibertsitatera gateko Euskal Herriko edo bertze hirietara mugitu barra gara. Hizkuntza ereduetan zein hautatuena? Hemen, bai Erratzu, bai Baztan Baiaran? Bai, Erratzun euskeraz da dena, eta Baiaran institutuan hautatuena dudigabe de eredua euskeraz. Lan aukera dagokionez, gazteek badute bertan lan egiteko aukerak? Badaude zenbait lanpostu, nik erranen nuke orokorrean lan eskaintza ez dela haundie. Eta zen lan mota arbatzen dugu? Batez ere orai turismoa lotutakoak, garai hontan gehiago, ostalaritzan edo bertze zerbitzuek eskaintzen duten lanpostuek. Bertako gazteak, herriko gazteak elkartzen zarete? Bai, haunitz elkartzen gara, nik uste azkeneko urteetan ere gero eta gehiago adin desberdinetako gazteak. Eta zen izaten da elkartze horren arrazoia? Normalean aixaldiko denbora pastea, bai tabernan edo orain gero eta gehiore kirol planak egiten dugu. Ongi pastea, ez? Bai, ongi pastea eta bai da. Eta ze mugimendu aurkitzen dugu? Bai Erratzu mailan, bai Baiara mailan ere? Mugimenduek, hemen batugu herriko gazten taldeak eta normalean gure kabuz elkartzen gara, tarteka badire ekitaldi antolatuek edo bertzelako taldeak, baina normalean gure kabuz eta gure ekintzak egiten dugu. Erango zenuke gaztean elkartasun bat badagoela? Bai, elkartasuna dago eta gainera adin desberdin haunitzetako gazteen tartean. Ikuste elkartasun polite dagoela. 18 urtetatik hasite, 30 urteak arte denak nahiko ongi eramaten gara eta giro ona dugu. Gaztetxerik badugu? Zer barkatu? Gaztetxea? Gaztetxea Baztan mailan dago, Elizondon, herrien ez dugu ez, Baztan mailan da. Eta arlo kulturaleko zerbait? Kulturelkartea dugu herrien, eta zenbait kulturrekintza antolatzen dire, gero musika aldetik ere nahiko animatu gara, badago fanfarrea, orain elektrotxarangare besten arire elkartzen gara, eta holako ekintza egiten dugu herrien. Eta urtean zehar ze ekitaldi antolatzen dire bertan herrian? Ekitaldi nagusienak dire herriko inautiak eta herriko bestak orain hilabete bukaeran izain direnak, ekaina bukaeran, eta gero errebestak ere bai. Eta hortaz aparte tartekare antolatzen dugu bertze bazkariek edo bertze kulturarloko ekintza batzuk. Gaia azpixketa aldatuko dugu, normalean lagunekin bertan edo herritarak ze hizkuntzetan solasten zarete? Hemen euskeraz ez, beti bai. Eta, horan hizkuntz nagusia hemen dudik gabe, ez? Bai, euskera nabarmenki. Eta kirol eta kulturarloan zaukera baditugu herrian? Kirol aldetik ofizialki herrien ez dago eskaintzaik, egie da azken urtetan frontenis eta pala txapelketak antolatu dugule, azken 2 urtetan frontenis txapelketa mistoa ere egiten hasi gara.
Eta gero tarteka antolatu izan dire igual zumba edo euskal dantza, tailerrak, bai, demanda jendean arabera. Eta aisialdian, orokorrean gazteak nola ematen duzu denbora librea? Nik uste, taberna naunitzetan, taberna inguruen elkartzen gara. Orain gero eta gehiago kirol arloko planak mendien edo frontonera, orain udaldera ere errekan eta elkartzen gara, baina gehien bat taberna giroan. Eta beste egun batean adibidez, zein izaten da zuen plana, zuen etura? Beste giroan beti musikaz alaituik herri buelta edo eman, taberna desberdinetan poteoa egin eta gazte eta herriko jendean artean ongi pastu eta animetu. Harremanei dagokionez, nola sortzen dira herritaren arteko harremanak? Nik uste hasiera batean gazteago garela beti lagun talde bat izaten dugun eta batez ere lagun talde horrekin atratzen garen eta gero pixket zartzen gana ala eta herriko tabernetan atratzen gana ala herriko bertze adin desberdinetako jendeakin ere relazionatzen gaten gara eta egoera sozialetan azkenean harreman horiek garatzen gaten dire gazten artean. Eta geografikoki bertze ze lekutako, herritako gazteekin, herritarekin harrematzen zarete? Gehien bat herrikoak egoten gara, baina gero baztango bertze herritako jendea ere etortzen balin bada, hoiekin, eta igual orain pixket gehiago hasi gara ere Baigorri eta Nafarroara gaten tarteka. Hane, orokorrean, zein erango zenuke dela gazteek momentu hauetan dituzuen edo duzuen kezka nagusiak? Nik uste pixket independizatze prozesu horren arire alde batetik lan postu bet harpatzeana, edo nahi dugun edo gustoko dugun lana harpatzea, eta bertzaletik bizitoki bet, alokairuek harpatzeko aukerak izatea. Hemen, herrian bertan erraten duzu? Herrian bertan, nahi izan ez gero herrian bertan, eta inguruen. Gazteek orokorrean erango zenuke nahi izaten dutela, ez? Nik uste orokorrean bai. Eta orain galdera pare bat kontzientziazioaren inguruan, alde batetik aldaketa klimatikoa eta ingurugiroaren ingurukoa, eta bertzetik genero berdintasunaren ingurukoa. Orokorrean, bertako gaztearen aldetik, uste duzu badagoela ardura bat edo kezka bat ingurugiroa zaintzaren alde? Nik uste dut gero eta gehiago solasten dela gaioi buruz, eta nik uste denak gero eta kontzienteago garen neurri batean, baina uste dut oinik badela lanketa itekoa eta hezkuntza aldetik oinik badela bideare. Badugu mugimenduren bat herri mailan edo bazta mailan hau lantzen duena? Bereziki ez, beti birtziklatzean aldekoak, bigarren eskuko arropa elkartea bide lagun eta daude, eta olakoak, oinarrizko elkarteak bai. Eta lagun giroan, suertatzen dira, ateratzen da gai hau zuen eztabaidetan? Ez beti, nik uste gertaera bat edo honekin zer ikusi duen berriren bat atratzen denean beti komentatzen da eta gero eta gehiago solasten da, baina ez da normalean solasten den gai nagusiena. Eta genero berdintasunaren inguruan, ze ikuspegi duzue gazteok, emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste herriko gazteok nahiko ikuspegi aurrerakoia dugule orokorrean, eta nahiko kontziente garela, baina oinik beti ere badago badire gauzek eredu tipikoak eta hautsi direnak, eta herrikiketan beti ohituretatik eta heldu diren zenbait estereotipo edo eredu mota oinik hoien kontra badagola bidea iteko. Gaiaz berriz aldatzen dugu. Zure ustez, erratzuko txokorik politenak zeintzuk dire? Politenak, igual jendea gehienerak hartzen duenetako bat da Xorroxin Urriauzia, igual famatuena, polite dena, baina, hoi izanen da zaunena, eta gero herrien txoko polita honiz daude karrikak, industria karrika adibidez, herrien barna ibiltzea, erreka ingurue, eta mendialdea, azkenean mendiz inguratu gaude, eta biztak arras politek dire. Herriko urteko egun seinalatuak zeintzuk dire? Herriko inautiak eta herriko bestak San Pedroak ekaina bukaeran, gehien bat. Kanpoko pertsona bateri zer erango zenioke ikusteko, pixkat azaltzeko zein den erratzu baduen gauza espezial hori?
Nik uste, lehen aipatutakoa elkartasuna handi dagoela gazte eta herrien artean orokorrean, eta polite da justea nola adin desberdineko jendea elkartzen garen eta nolako giroa dugun denen artean. Eta igual kanpoko norbaiten dako edo herri edo hiri batetik heldu den jenden dako kuriosoa izaten aldena. Eta lagun bateri ze plan proposatuko zenioke eguna bertan pasatzeko? Nik uste, goizean mendi buelta bat edo Xorroxinera eskursioa egin, gero mendi buelta inta gero bazkaldu adibidez Izpegin, bertako bistaz gozatu, atxaldean herriei buelta eman, herri ikusi, bisitetu, eta azkenik faltzeko herriko zubipuntako taloak probatu ere ekintza tipikoa dena. Igandea bada, ez? Launbeta edo igandea balin bada. Bale, nik ja badakit. Orain bukatzeko galdera motx pare batzuk egingo dazkitzut, hobe ezagutzeko zuri. Gustoko duzu bidaiatzea? Arras gustoko dut. Beti izan dut gustoko eta azken urtetan aukera gehiago izan dut eta honiz gustatzen zait. Zer herrialdetan egoteko aukera izan duzu? Batez ere Europako herrialdetan eta gehien zautu dutena izan da Eskozia, bertan Erasmus programa inuelako eta han bizi izan nintzelako 10 hilabetez. Zeiritan? Glasgowen. Eta etorkizunean nora eta gustatuko zitzaizun jotea? Hemen hurbilean Portugal dut buruten, gogoa dut zautzeko, eta gero urrunago ganta Hego Amerika, eta baita Asia ere, Japon eta Tailandiara ganen nintzen gustora. Mendia edo hondartza nahiago? Zaila, normalean mendie, baina hondartzare gustoko dut. Hiria edo herria? Etorkizunera beire herrie aukeratuko nuen, ematen duen lasaitasunagatik. Momentu honetan hirien ere gustora nago eta hiriek eskaintzen duen aspektu batzuk ere gustoko dut. Nik uste hiri txiki batean gustora ere bai. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Neurri batera bai, baina nik uste importantea den bakoitzak bizipoza bere barnean harpatzea eta ikastea, tokiez independente bizipozoi harpatzen zure gain. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Naturakin kontaktuan, ikuste, erreka gustatzen zaita honiz niri, soinuekin eta bai. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Maite duzun jendea zinguratue eta batez ere zure buruekin ongi zauden momentuek. Irakurtzeko liburu bat? Carmele Jaion aitaren etxea. Filme bat? La vida es bella. Eta zaletasunak? Zaletasunak, irakurtzea erraz gustoko dut, kirol aldetik ere naturan balin bada hobe, eta dantza eta musikakin zer ikusi eduen edo zer gauza ere beti konten. Bukatu du, iritsi gara bukarara, mila esker haunitz erratzuko herria erakustagatik. Esker mile zuei. Eta bertze bat arte? Bai, esker mile, gero arte. Kaixo Iker, zer moduz? Ongi. Zu Labasareko kidea zara, ez da, beraz, konta eguzu pixka bat, zer da Laba? Labasare bat da, ez? Iruñean eta Iruñerrian bizigaren zenbait euskaldun elkartu ginen, proiektu bat osatzeko elkarrekin, dene genuen kezka hori, ez? Euskaraz bizitzeko eta euskaraz gauzak egiteko eta aukera sortu zitzaigun Gazteluko plazako bigarrenean lokal bat izateko eta beraz kultur proiektu bat garatu dugu. Pixka bat azkenean proiektuak baditu zenbait hanka, ez? Alde batetik kafetegi bat bada, beraz bada biltzeko gune bat eta euskaraz aritzeko gune bat, bestetik badu holtza eta hor zenbait ekitaldi antolatzen ditugu eta beste hanka bat denda litzateke eta hor produktu batzuk badaude salgai eta hori pixka bat gehiago garatu behar dugun hanka da. Eta, zean daiteke nahiko berria dela, ez? Nola izan da sortze edo eratze prozesu hori? Pandemia betean izan ziren bilkurak
proiektu hau aurrera ateratzeko, hasiera batean ez genekien oso ongi, ez? Nondik nora joko genuen, eta, egia da, pandemiak ahalbidetu zuela, jendeak denbora gehiago izatea, eta elkartzea zaila zen momentu horretan, baina behintzat jendeak bazuen denbora pentsatzeko eta biltzeko, eta, horrela joan ginen poliki-poliki, eta urtarrilaren zazpian, ireki genuen azkenean, aretoa horren aurretik, benduan eta azaroan batez ere auzolanean egin genituen, kasi lokalean dauden gauza guztiak guk eginak dira, eta gurekin batera etorri ziren beste voluntario batzuk ere parte hartu zuten, eta urtarrilaz geroztik irekita dago, kafetegia asteazkenetik igandera, baina astelenean eta asteartean ere egiten dira gauzakan. Eta sortzerako une honetan, zein esango zenuke edo, zeintzuk esango zenuke zirela zuen helburu nagusiak? Nik This meeting is being recorded. Eta sortzerako orduan, zeintzuk esango zenuke zirela zuen helburu nagusiak? Nik uste, zegoela kezka partekatzen genuen kezka bat, zela, nahi genuen euskaraz bizi, euskaraz aritu, baina pentsatu gabe, ez, euskaraz ari zarenik, ez, eta euskara helburu izan gabe. Eta ikusten genuela, proiektu asko daudela, ez, euskalgintzaren bueltan, euskararen kontra egiten diren erasoiei aurre egiteko, eta horiek ere behar dira, baina baita ere ikusten genuen, egon daitekela sektore bat, agian militantzia hori, eta beti kejaka egon behar hori, etzaiola erakargarri, eta izaten altzitzaiola erakargarriago, edo zer, ez, kultura eskaintza, edo biltzea kafe baten bueltan, edo zer gauza, euskaraz, ez? Eta nik uste hori batez ere izan zela gure helburua. Eta noski, baita ere, kultura eskaintza bat, eta euskal kulturak izan zezala, ez, toki erreferente bat, kasu honetan gainera Gazteluko plazan genuen aukera hori garatzeko, eta iduritzen zitzaigun hiriaren erdigunean eta Gazteluko plaza bezalako toki batean euskarak bere tokia izatea, importantea zela ere, bai. Eta nola baloratuko zenuke denbora honetan Labak izan duen garapena? Ongi, lortu genuelako irekitzea, hori zen lehenbiziko erronka, eta oraingoz lortu dugulako irautea, ez? Eta, astero zenbait ekitaldi egoten dira, Iruñean izan diren egun berezietan ere, jendea gerturatu da, eta, agian beste manera batean, ez? Korrikaren egunean, edo aberri egunean, hor kultur eskaintzarik ez genuen, baina giroa, ez, giro euskalduna, musika, eta jendea gerturatu zen. Orduan, zentzorretan ongi, oraindik uste dugu ari garela proiektua ezagutarazten, eta jende askok oraindik agian ez daki Laba irekita dagoenik, edo agian ez da bertatik pasatu, baina ongi indartsu eta gogoekin, ez, aurrera egiteko. Eta hori galdetu nahi nizun, hain zuzen ze, ekitaldi motak antolatzen dituzu edo nori zuzenduak? Denetariko ekitaldiak, ez, liburu aurkezpenak, kontzertuak, literatur solasaldiak, berez, gure lokalera egokitzen alden edozein
kultura adierazpide izan dezakegu bertan, antzerkia ere izan dugu, formatu txikiagoan bada ere, eta publikoari dagokionez denetarik, zein euskaldun bertaratu daiteke eta eskaintza horretaz gozatu. Alde batetik guk badugu gure eskaintza, edo gure programazioa, eta gero baita ere horren osagarri izaten da beste batzuek egiten dutena, batzuk etorri dira gurean haien proiektuak aurkeztera, haien liburuak aurkeztera, edo haien jarduerak ere egitera. Baita, ondo egiten dugu Iruñokak izateko podcasta egiten duzu, ezta? Konta eguzu pixkat zertan datzan podcast hau edo ze gai jorratzen dituzue. Bai, Laba ez genuen bakarrik programazioa egin nahi, baita ere gure kontuak sortu nahi genituen, eta hilabeteko azken aste artean elkartzen gara, adibidez, laborategia ditzen dugu hortan, edozein etorri daiteke, ideiak proposatzera, eta helburuetako bat zen ere sorkuntza hori, ez? Eta, hortik atera zen podcast bat egiteko ideia, orduan produkzio propioko zerbait litzateke, eta bada ere modu bat publikoarekin grabatzen dugunez, jendea etortzeko. Eta hor, gaurkotasunari heltzen diogu batez ere, Iruñeko eta Iruñerriko gaiak jorratzen ditugu, eta, zenbait atal ditu, saioak, alde batetik gaurkotasuna eta pixkat egiten diogu errepasoa, gertatu diren kontuei, baita ere, parranda kontuak aipatzen ditugu, badugu kontsultorio bat, eta jendeak hor, bidazten duena irakurtzen dugu, eta horri erantzuten diogu momentuan, eta gero, elkarrezketa bat ere egiten dugu, normalki, Iruñerrian biziren norbait gonbidatzen dugu, agian, ezaguna izan daitekena, inguru batzuetan, baina, ez da ere, ez dira oso persona famatuak, Eta, oraingoz bi saio egin ditugu, eta ongi doa, beraz, jarretzeko asmoekin, 15ean behin grabatzen dugu, ostegunetan, 7:30 Laban. Eta denbora honetan lortu duzuen guztia ikusita, ze etorkizun espero duzuela Labak izatea? Ez dakigu ikusiko dugu, denborak esanen du, oraingoz, konten gaude hartu duen bidearekin, astero baditugu ekitaldiak, programaturik, eta, ekarpen hori egiten diogu hiriari, beste toki batzuetan ere baude euskaraz programatzen diren 11 kontu, eta, hori pozgarria da. Aurrerantzean, ikusiko dugu, espero dugu, ahalik eta lehen terraza lortzea ere bai, oraingoz ez daukagulako, eta horrek, emanen digu, Laba pixka bat kalera ateratzeko modua, eta gainerakoan, jarraitzea, eta, jarretu dugu pentsatzen, proiektu hau ez da estankoa, jarrituko dugu pentsatzen zer egin nahi dugun, eta horren arabera moldatuko da. Eta orain, maitzen joateko, zer esango zenioke jendeari Laba ezagutzera hurbiltzera animatzeko? Etor daitezela, kafe bat hartu dezatela, kafe goxoa dugu, eta, azkenan txoko atsegin bada, euskaraz aritzeko, badago ere jatekoa, ez da jatetxe bat noski, baina, gozaltzeko edo tokia proposa izan daiteke, eta nola ez, astero baditugula 11 ekitaldi, gustu diferentetarako, eta begiratu bat eman, eta baten batera animatzen baldin bada jendea, primeran. Eta batu beharra dago zuen Instagram eta Twitter kontuetan zuen agendaren berri ematen duzuela, ezta? Hori da, oraingoz, Twitter, Instagram eta Telegramen zabaltzen dugu informazioa, gero bazkideek jasotzen dute buletin bat ere bai, eta hor aipatzen dira, hilabetean egonen diren kontuak,
Eta, bueno, orain ari gara webgunea garatzen, eta espero dugu berehala ere horre agenda txukun izatea, eta bueno, errezago, ez, aurkitzeko zer dagoen. Baina, bueno, bai, astero argitaratzen dugu zein den asteko egitaragua, eta hori, sare sozialetan adibidez, erraz aurkitu daiteke. Bueno, Iker, ez daki zerbait gehiago kontatzea edo gehitzea gustatuko litzaizuken? Ez, besterik gabe, jakitea ere, bueno, Laban lanean ari den jende multzo bat badago, baina baita ere sare zabalago bat, ez, jende batek babesten du proiektua, eta horiek bazkideak dira. Eta, bueno, berehala hasiko gara bazkidetza kanpaina batekin, eta hori ere garrantzitsua da, ez? Azkenean proiektua aurrera ateratzeko, ezinbestekoa delako guztien ekarpena, eta beraz, bueno, maiatzan abiatuko dugun kanpaina horrekin, jende animatzen den bazkide izatera eta proiektua babestera. Bai, espero dut jende animatzea Labak etorkizun oparoa izan dezan, osea, que... Bueno, Iker, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta Laba zer den kontatzeagatik. Mila esker zuei. Agur, ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.